Bai, hor badaude eskualde batzuk, zorionez hau indikan bersolariak, bersolara joan gabe ere sortzen dianak. Eta, bueno, ba, urtean txapelketan parte hartuko ez dakit buruz zein ez, baina Julio Soto batek bersolaitza bersoskala aurretik batzekin bersotan, edo Jon Barberena batek, edo Iker Iriartek ere batzekin, Diego Reina eta hauek ere, ba, leitzan bere kasi-kasietako jendea da. Eskualde horietan, ba, hau indikan, bueno, berez ikasteko girua badago. Ze eskualde dira? Ba, Larraun, Leitza inguru hori, Araitz, eta gero Baztan eta Bortziriak. Eta hori da, bueno, ba, sumatzen da. Eta, ba, tradizioz, bertso giro bat badago indikan. Eta horreinko egiturakin, ba, hogeita marrotoko ikastaroa ezkuntzara utuan, uste osoan zehar, format horrekin, lara hogeita maseian, emazazkian hasi zen, Iruin herrian, eta gero urtez urte, ba, eskola berriak egitu zaizkie, ba, gure ahalen arabera, goizueta eta Leitza sartu ziren laurogeita hemeretzian edo, urren urtean Baztan sartu zela uste dut, urrengoan Sakanaldia, eta gero ondoren torri zian Leitza, Larraun inguru horiek, eta joan zen urtean, ba, Goitz, Lizarra eta Gares sartu ziren. Progresiboa izan da, ba, ezkuntzara utuko ikastaro horien gauzatzea. Eta nik uste dut, ba, gehiago egon kortu dago, la mapa horrek gehiago, bueno, ezin duen ez, ez dago nora edatzerik. Osea, oain dere duko ikasen euroko laro gita marrak jasotzen du ikastaru hau, ba, behatzi ere hundago ikase izango dugu txigora bera. Bai, bueno, egia esan, bueno, ni hemen lagunetik bintzat, harremana beti egon da, eta uste dut, ba, euskaraz aritzen den elkarte bakarrenetakoak izango garela, ba, diru laguntzarik eta murriztu ez zaiguna. Ba, laro gita magostean hasi ginen ezkuntzako lan honekin, eta bueno, momentu honetan, sei urterako kontratua daukagu, eta finantzazioaren erdia ezkuntza departamentuak jartzen du, gehi bertso eskoletarako laguntza, eta jarduera osagarriak antolatzeko ere, batez ere, eskolarteko lehiaketa. Bueno, berso paperen eskolarteko lehiaketa. Hori ezkuntzari dagokionez. Beste kontu bat da gero, bueno, kultura departamentuan ere, laurogeita lautik hitzarmen bat sinatu izan da, eta, bueno, euskarazko elkarte bakarra izan gara urte askotan, kantuzal elkartea sartu zen arte, eta ez dakit joan zen urtean, eman zioten edo ez. Bueno, gu behintzat, hogeita lau, hogeita bost urte badara matzagoia hitzarmena sinatzen, eta urten, bueno, ba, azaro aldean, abendu aldean, egin genituen elkartearen aurkezpen bilera batzuk, Iruñeko udaletxeko alderdi guztiekin, eta parlamentu, Nafarroko parlamentuko alderdiekin. Eta, bueno, azkenean behintzat onartu da laguntza izendun bat, Nafarroko aurrekontutan, ba, bersozal elkarteari eskainiko zaiona. Orduan, ez da pago hitzarmen deialdi hortan sartu beharri, zuzenean eskainiko digute ba, iazko laguntzaren bikoitza, 20.000 euro dira. Eta bueno, hori ere ikustu garrantzitsua dela guretzako, ba, elkartea agertzen delako Nafarroko rekontutako partidetan. Bersolaitzaren egoera orokorrak eragin zuzena daukala. Eta 2001ko txapelketatik hasitan ikustu dut, ba, hor etengabeko lan bat egin dela, txapelketa gura 2001ko arrakastatua izan zen, gero 2003an uste dut, edo lauan, kulturarteko topaketak egin zian, 2005ko txapelketa etorri zen, eta horrek, bueno, ba, utzi du geruza bat, impresio bat, bersolaritzarena, eta nik uste dut horrek eragin nina baduela, olako erabakiak hartzerako garaian. Eta bersolaritza, ba, bueno, baliagarri eta onuragarria den kultur jarduera bat bezala ikusten da. Nik ala perzibitu dut bilera horietan, eta jendea laguntzeko prest ikusi dut. Ez ezagutza handi xamarra ere bat zegoen, elkarteak egiten dituen lan guztietaz, baina orokorrean oso impresio ona jaso dut. Garri bada, gauden euskaldunak oso sakaban eduta gaudela, eta trinkotzea oso zaila dela. Osa, jendea egon badago, baina bakoitza dagoen lekuan bakarri dago. Orduan, bueno, ba, gune garrantzitsua ba, Bortziritan dago, hor bai, bersozale dexente dago eta trinkotua dago, baina gero dauden beste gainerako guztiak
ba, leitzan egongo dira iruz palau, larraunen beste iruz palau, basakanan lauz pagost, bazanen beste beste, duinan ere bai, orduan, egon badaude, baina trinkotzea falta da, eta bueno, ba, Nafarroa da, ez dago kilometro asko eta euskaldun gutxi.